Ai, bihotza. Zer da berdea dena, usain txarra duena eta zabortegik irasdunetan zoriontsua dena? Zabor zoragarrik irasduna non nahi. Leku hau perfektua da. Lerdetsuak, zikinak eta kirasdunak, ontziak etorri dira. Ontziak gara! Orain azkar egin beharko dituzte lagunak, Egun nazkagarrion! kirasterrin betiko geratu nahi badute. Kaixo! Estralurtarrak! Zaborra jaten dute. Bai, gautxo birrindu pixka bat. Zer? Presta zaitezte bere biziko abentura bat bizitzeko. Hori da bidaiatzeko modu doktorea! Osasun templu bat eraiki nahi dute hemen. Zabortegian! Agur zabortegia! Ongi etorri osasun templua! Jaunok, jarritzazue martxan zuen buldozerrak! Batzuek esaten dute berdeegiak garela. Eta gero kanpora botatzen gaituzte. Elkarrekin lortuko dugu alakorik ez gertatzea hemen. Bai! Uda honetan, Estralurtarrak zarete? Gizakiak burutik daude! familia osoarentzako abentura. Seguru. Ontziak, ongi etorri kirasterrira. Eta gogoratu, oitziek bakarrik jan dezakete alakondakinik. Irailaren 3 zinemetan.